Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon entzuleok eta egunon Goiuri. Bai, egunon guztioi. Egunon Mai. Egunon bai, magikoa da, Sintonia entzuten dudanean, martxan jartzen naiz. Begira Mai, Bainigok eta biok ipuin bat prestatu dugu, horrekin zerikusi handia duena. Egia, bai, Hamelingo txirularia edo txirula magikoa edo Hamelingo arratoia iztaria izenburuarekin aurkitu dezakezu historioa. Bai, ezagutzen dut ipuina, bai, baina ez dakit zergatik kontatu nahi didazun justu orain. Entzun Mai, Hamelin hiria arratoiek hartuta zegoela egun batean ezezagun bat agertu zen hirian. Ordainsari baten truke berak arratoi guztiak akabatuko zituela esan zien. Herritarek bere proposamena onartu eta ezezagun hark txirula atera, txirula soinua zarratoiak erakarri, haren atzetik eraman eta azkenean ibai bazterrera eraman da ibaian ito ziren. Baina arratoiak akabatuta, herritarrek ez zuten beren hitza bete eta txirulariari ez zioten ordainsaria eman. Txirulariak haserre alde egin zuen eta ekainaren 26 batean hirira itzuli zen hiritar guztiak elizan zaudela. Txirutela jotzen hasi zen eta hiriko hor guztiak erakarriz haren atzetik abiatu ziren horrela. Kobazulo batera heldu, kobazuloa itxi eta geroztik ez zuten aurren berririk izan. Ara, ekainak 26 dio gaurko egunean. Alaxe, bai. Horrela dio testu zar batek, 1284 urtean, ekainaren 26an, kolore askotako jantzitako txirula jotzaile batek Hamelingo 130 aur liluratu eta mendian galdu ziren. Eta historioaz gain aurren desagerpena azaltzeko hainbat teoria ere badaude. Bai, mota guztietako istripuak, gaixotasunak, gerrak, erlijio aldaketak. Argi dagoena da aurrak joan zirela eta ez zirela itzuli. Ume horiek altxorbilako bazulo batera sartzen imaginatzen ditut. Ez dakit Goonies pelikula gogoraratzen didate. Zeinona den Dave Brusinen soinu banda 1934an jaio zen gaurko egunean jazz eta jazz fusio piano jotzaile, modlatzaile eta musikagile estatubatuarra. Dave Brusinek zinemarako soinu banda ahaztezinak konposatu ditu. The Goonies, Tootsie, The Fabulous Baker Boys edo Oscar saria irabazi zuen The Milagro Binfield War, euskeraz Milagro Banardiaren gerra. Robert Redforden zuzenduta 1988an. Batzuetan, dirua edo urrea ere txirula bihurtzen da, eta helduak haren atzetik joatera eramaten ditu. Hori da gutxi gora bera urrearen sukarra filmean gertatzen dena. 1925an estrainatu zuen Charlie Chaplin ingeles zinema zuzendariak, gidoigileak, ekoizleak eta aktoreak komedia mutu film hau. Filma honetako unerik ospetsuenak bi dira. Bata Charles Chaplinen Charlotte pertsonaia etxola batean goseak akatzen dagoela mai gainean zapata bat jarri eta jaten duenekoa da. Eta bestea bi ogikoxkor hartzen dituenekoa, bi sardeska sartu eta bi zapatatxo baliran bezala dantzatzen duenekoa. Biak ere zinemaren eszena ospetsuenetakoak bilakatu dira. Arrazoi ekonomiko ez gain, fasismoak jendea ies egitera ere eramaten du, musika hobea egiten duten beste txirula batzuen bila. Jacob Elordiren aitona bezala, Frankoren erregimenetik iesi Australiara joan zena. 28 urte bete ditu gaur Jacob Elordik. Zorionak, Jacob! Askotan aldarikatu du Jacobek bere euskal jatorria. Bere aitona Joaquin Elordi Ondarroan jaio zen eta bere aita Jon Elordi Bilbon hasi zen. Elordik bere Wikipediako sarera zuzendu egin zuen bere jatorri euskalduna islatzeko Espainiarra baino.
Iekopek hainbat elkarrizketetan aipatu du bere jatorriko harrotasuna eta azaldu du bere familia Australiara emigratu zela erregimen faxistaren ondorioz. Gure hurrengo protagonistak Pinochet fasismoaren txirula jotzen entzun zuen La Monedako jauregian Salvador Allendetaz ari gara. Yo pisaré las calles nuevamente de lo que fue Santiago ensangrentada y en una hermosa plaza liberal me detendré a llorar por los ausentes. Mila 1908an jaio zen Valparaison Salvador Allende. Txileko presidente izan zen 1970ko urriaren 24tik 1973 arte. Munduan demokratikoki aukeratutako lehen presidente marxista izan zen. Eta Jacob Elordi bezala Allendek ere familia euskal jatorriko zuen. 1973ko iraiaren 11an Augusto Pinochet generalak estatu kolpea mantzuenean La Moneda presidente jauregia setiatu zuen. Horren ondorioz Allendek bere buruaz beste egin zuen egun hartan ezpaitzegoen prest estatu kolpearen aurrean damutzeko. Pinochet, en fin, ezin dugu aztu jamelingo ipuinean erratoiak ere badaudela. Egia. Musikarekin beste aldera joateko, segurazki Txinatik txirula batek jo zuen Pearl S. Buck aita misiolari gisa ara joateko. 1882an izan zen, Pearl S. Buck Hillsboroughn mendebaldeko Virginian. The Good Hearth lurrona bere libururik ezagunena da. 1928an bilakatu zen herrialde hartako literaturako Nobel saria irabazi zuen lehendabiziko emakumea. Ekintzaile politiko eta soziala Buck bizitza osoan zehar emakumeen eta eskubide zibilen aldeko aktivista nekaezina izan zen. Entramada, una rabia colmada en el todo y en la nada. El paso torpe al borde sin acorde cada vez que pierdo el norte. Tengo la pérdida del soporte. El tiempo que clava me traba, la daga me mata, filuda la flama sin calma, que de las manos se me escapa, pero tengo mi rincón florido, sacar la voz. No estoy sola, estoy conmigo. Liberarse de todo el pudor, tomar de las riendas, no rendirse. Ai, txirula doinuak. 2017ko udaberrian, ia 20.000 pertsona joan ziren Manchesterren kontzertu batera, musikak erakarrita. Gehienak aurrak eta nerabeak ziren. Bapatean Manchesteraren apabiliaren kanpoaldean eraso terrorista bat izan zen. Leherketak gaueko 10 aldera jaso zen, 23 hildako eta 120 gora zauritu eragin zituen. Ariana Grande estatu batu abeslariaren kontzertuaren amaiera aldera gertatu zen atentatua. Eta 1983ko gaurko egunean jaio zen Ariana Grande Boca Ratonen Floridan. Boca Raton, ze kuriosa, arratoien txirulak isiltzeko xauen hauak ezinbestekoak dira. Stuck in the twilight zone. Is this a black and white scene? If so, then I'm in the gray one. Hope you went the best actor, 'cause I had you completely wrong. Does she know? Ariana Grandek irabazi duen sarien artean hauek aurkitzen dira. Grammy Award, Brit Award bat, 2 Billboard Music Awards, 3 American Music Awards, 3 MTV Europe Music Awards, 2 MTV Video Music Awards, munduko pop artista ezagunetako bat bihurtu da. Horrez gain, Ariana Grande hainbat kausen aldeko aktivismoagatik ere bada ezaguna. Besteak beste, osasun mentalaren, LGTBQ+ komunitatearen eskubideen, animalien eskubideen, edota genero berdintasunaren aldekoa. Jethro Tull, badirudi txirula jotzen ari direla berriro, Bai, baina gok ez dira atzetik ies egiteko txirulak, baizik eta haien melodiari jarraitu eta dantza egiteko moduko txirulak. Gure gaurko gonbidatuak bezala, Ander Fernandez eta Eneritz Furiak izango ditugu gurekin, paralelo zero, ez ipar, ez ego, egitasmoa zaritzeko. Eta txirularen doinua magikoa bada, ze esaten didazue trikitixari buruz? Euskal Herriko trikitixi elkartarekin hitz egingo dugu gaur, itxaso Elizaboien lehendakariarekin egin zuzen ere. Aiztarrazuk azken dantzaldia egin zuen, baina dantza udan plazaz plaza egingo da, uda guztien zehar, eta indiokerren bisita daukagu ere. Indio rock jaialdia laizter daukaguta. Beno, mai, eta aurtengo amarotzeko antzerki aste ere, aurkeztu beharko diguzu, ezta? Noski, gustu handiz.
Ba, izue, dena pres badago asteragoaz, txirula jo dezala norbaitek. Nota egokiena lortzeko. Zulo batzuk ondo estali behar dira. Egunon, Hamelindarrak ekainako 26 ditu gaur eta osteguna da ongietorri guztioi. Bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok, mai gorostiaga pozo egunon. Egunon guztioi, gorantzerkia, marotzeko astea hemen dagoia. Eta zuekin entzuleok goiuri ez izarandia. Dantza eskasetan eskasen egin duena gaur. Laizter gure bozketan ikusiko den bezala xe. Oporrak behar ditut. Izketen ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1009 garrena du, ekainako 26, goizak 10 eta 18 izango ditu 5 segundo barru, eta gu hemen 3 hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongietorri guztioi. Sandakoa, naiz irratian zaretela, bigarren kafean. Eta 19 minutu etxeko giroan Morganen Home kantu honekin abiatzen ari gara gaurko 1009 saio hau. Badira, batzuk, 1009. Eta, bueno, egunero bezala maite dute helduko diogu, baina txatera begirare jarriko gara. Indiokerrek dio egunon gaztiak, egunon maizelako kamiseta, intu jairen kamiseta. Hemen dio gorkak gaur ez dut maite, zer gertatu dan bira kulturgunearekin. Gero, Anueta, Midibila eta bestelakoak bete-bete, leku txikiekin zer gertatzen da, gorantzoki txikiak dio. Nik nire maite duta hemendik nuen bideratzekoa, inoiz aitortu dut, inoiz deitu diot bira kulturguneari euskal kulturaren Ateneo txiki, holaxe. Iruditzen zaidalako euskal kulturgile askorentzat eta musikarientzat bereziki, baina baita beste alor askotakoentzat, bira izan dela urtetan Bilbo hirian aritzeko lekurik abegitsuena, irisgarriena eta proposamena programazioan kokatzeko esfortzurik handiena egin duena. Eta birak duela egun gutxi komunikatu batean esan du ezin duela jarraitu egiten, ari dena egiten. Bihar Lutxo Egiarekin aritzeko aukera izango dugu, bera izan da azken urteetan nolabait programazio horren arima eta aurpegi ikusgarrian, naiz eta arekin batera lantalde handia aritu den urte askotan lanean. Nik hemen
uste dut kritika asko egin daitezkela edo kritikak hausnarketa bihurtu. Nolabait kritikari badiogulako alako beldurra edo barbarizoa sortzen digulako. Baina uste dut birarekin gertatu dena leku askotan gertatu dela lehenago ere eta gertatzen ari dela. Diskurso bat mantendu dugu esanez denerako behar duela egon lekua eta denerako egon behar duela dirua. Uste dut okerra dela. Uste dut konturatu behar garela euskara hizkuntza izango ezten bezala espainolarekin elkar bizitzen. Eta hemen ere badaukagu gure sorkuntzan beste meloi bat onartzeko kultura ez dela kultura izango makroa den bitartean eta hor ere beste akats batean murgiltzen ari garela etengabe. Eta akats horretan, akats gehiago, da zenbat diru publikoari garen destinatzen makroa sortzeari, makroak sostengatzeari, espazio makro horiek bizirik mantentzeari, txikiak ez duenean inungo babesik. Alperrikakoa da Donostiak jaz jaialdi batean 100.000 euro gastatzea altxerrin programatzeko sentimo bat espalin badago eta altxerri itxi egin behar balin bada. Baina hori bera aplika daiteke Euskal Herriko hainbat herritan musika programatzen ari diren leku txiki askorekin. Eta hemen gertu Intujai espazioa datorkit burura mai ondoan daukadalako, baina burura datozkit Bira, burura datorkit Borderline Fabrika Hendaian, burura datorkit beste hainbat toki, eta batez ere nolabait tabernak kanpo ustel batekin programatzen ari direnak, eta kanpo ustel hori da euren etekinerako egiten dutela programazio hori, eta uste dut ezkarela konturatzen ari diru publikoa ezpadugu jartzen programazio horietan hor ez dagoela zer eginik eta ari direla nolabait partxe bat bihurtzen programazioari gure antzoki txiki eta hartainak utxik eta geldik dauden bitartean. Eta antzoki berriak eta espazio berriak sortzen jarraitzen dugula euretan programatzeko lekurik eta espaziorik ez dagoenean. Eta soilik plaza denean zilegi, programaziorako eta katxe bat ordaintzeko, baina plazako musikatik kanpo dagoenak ez duela inoiz ez plaza ez katxerik topatuko. Beraz, uste dut hausnarketa oso sakona behar dugula, gure estenan gertatzen ari denarekin, urteak daramatzago esaten klase ertaina desagertzen ari dela euskal musika gintzan, dena dela, edo erabat underground txikia, edo hasi berria, edo sortzen ari dena, eta edozein baldintzatan mugitu behar duena, edo dena dela erraldoia. Eta hausnarketa honetan, azken kritika bat, erraldoian murgiltzen garenean, ertaina ere suntzitzen ari gara, eta uste dut horren konstienti izan behar dugula, denok. Goizeko 10:04 minutu, maite dut gehiago izango ditugu, baina hau esan beharra neukan. Hemen esan dute Goiuri pixkat eska ez dantzan, baina bueno, ez etxi, besteak bikain. Bikain? Ni ez naiz oso finaritu, baina inigo eta mai ez nuke esango bikaintasunean aritu direnik dantzan, baina tira, hauz. Eta izuritzen, Ez iruditzen. Ja. Hobeto, ni baino hobeto aritu zarete, hori zalantzari gabe. Bikaintasuna ez dut nabaritunik. Sentitzen dut. Iraiak 11.2001 New York baino lehen izan zen la moneda 17 urte dugun bakar bat Zeinote, oroitzen dena Nik nire maite dut ez da azaldu dizuet, baina mai Gorostiaga pozok bere maite duta kontatzen nahi nuke. Neukan prestauta, baina gaurko izan aldatu, pasa naiz Tolosako geltokitik ondoan, eta zegoen autobus bat, eta uste dut udalekuetara juteko ume pilo bat montatzen autobusean. Bueno, nire maite duta maite ditut udalekuk. Buestakit, gogoratu nire garaian, antzerki emateko juten nintzen monitore bezala, Lizarrara, San Benito ikastolakoekin bater, eta oso posik ez, eta asko maite ditut udalekuk. Eta oso polita iruditu zai, hori ez, batez ere eskarmentuko monitorek aholkoak ematen monitore berriei, edo ume batzuk lehenengo aldia dela, negar batean amatxo bezarkatzen, beste batzuk ordez, bihurriko, edo euskalo, kuadriatxoa egiten, lagun berrik egiten, eta algara, eta ez dakit, hortxe zegoen energia oso polita, abentura berri bat sortzeko zorian daudelako, beraz maite ditut udalekuk, eta atzan daudelen guio guztik, nuski. Yo baino lehen izan zen la moneda 17 urte dugun bakar bat Zeinote Eta
Eta zure maite dut azin dago, Juri? Nire tontakeri bat da, oso azaleko kontu bat, baina grazia egin dit, eta pentsetut, elkarbanatu nahi nola zoekin ari nintzen, lagun batekin izketan, ospearen maila nola neurtu, eta ospea ez dela batere zerbait estankoa, ez? Haian Jacob Elordi agian oso famatua da, orain Euskal Herrian, baina agian joaten balin bazara Katmandura eta galdetzen balin baduzu Jacob Elordi norden, ez dute ezagutuko, ez? Orduan, horretaz ari ginen izketan, guri oso famatu iruditzen zaizkigun pertsona batzuk, beste lekuetan ez direla bat ere famatuak, eta... Justu adibidat, lehengoan konversazio batean Kilian Jornet eta lagun esatu batuar batzuek, ez egiten inondik inora Kilian Jornet nortzen. Eta guretzat oso famatua da, eta orain pasatzen balin bada Kilian Jornet gure irrati estudio aurretik, eta erakusleioetatik ikusiko genuke, esango genuke, ara, handoa Kilian Jornet. Bai, eta seguraski ondoan Josu Iztuetara mamuluke. Eta pixkatez, ze erlatiboa den ospea horretaz ari nintzen, eta orduan lagun honek kontatu zidan, begira nolakoa diren gauzak, Dolly Parton aurkeztu zela. Dolly Partonen antza duten, orain ospetsu egiten ari dira horrelako ekitaldiak, ez? Pedro Pascal lookalike, eta Pedro Pascalen antza daukaten gizonak aurkezten dira, ea nork duen antza gehien, ez? Zein den benetan horrela, famatu baten klona, edo bikia, edo dena delakoa. Dolly Parton aurkeztu zen, Dolly Parton lookalike lehiaketa batera, eta galdu egin zuen. Dolly Parton bera aurkeztu zen lehiaketa batera, eta lehiaketa horretako epaileek, iruzkindu zuten, iruditu zitzaien, beste norbait Dolly Parton etzena, fisikoki Dolly Parton, baina Dolly Partonagoa zela. Eta sekulako grazia egin zidan anekdota horrek, eta horixe kontatu nahi nizuen. Horrere, hortxe, dena erlatiboa dela, ospea bera ere, eta haizu, gure gorputzak eta aurpegiak eta hori ere bai, ze Dolly Partonek galdu egin zuen, Dolly Partonen lookalike lehiaketa. Entzuleok bauesek gure maite dutak, goizeko 10:28 minutu, ez dakit txatean zerbait utzi dudan, Gorka dio, ni famatua naiz nire herrian, Gorka, zuzara famatua zure herrian eta Euskal Herri osoan ere, Indiokerrek eta Inigokin guztiz ados, Gorka, Hiru Taberna Tolosa, Hiru Tabernak programatzen du pilo bat, bai, egia da, badaude horrelako leku asko Euskal Herrian, bakoitzak zuen inguruan ezagutuko dituzue, oso ertzetatik programazio musikala eta kulturala egiten ari diren espazioak arrazoia, makroak ez du zentzurik, bideoz, urrengo astean egin dutela dantza Indiokerrek eta Gorkak. Bai? Bai, gure dantza erakutsiko dute. Erra. Aizue, basandakoa goizeko 10:29 minutu, segituan gure gaurko lehen gonbidatua orkestera etorriko gatzaizue ona. Naiz irrati. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Disko baten azala kentzen pasatzen ditugu 10 minutu. Barkatu entzuleke, kuinau oso zarra. Gizonezkoa zara, seme alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsailaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuak ekin. Tolosan, 611-448-868. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena
bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztizenak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Keep calm and bigarren kafea. Ekaina amaitzear da, ikasleek azterketak bukatu dituzte, solstizioa basa berri dugu, eta orain denok dakigu zer egokitzen zaigun. Herriz herri eta auzoz auzo festaz festa ibiltzea. Lekitoko Asteasuko edo Lizarrako San Pedroak, Iruñeko San Ferminak, Santa Ana Tuteran, San Cristobal Bergaran, Madalenak Errenterian, Santa Isabel Eltziegon, Baionako edo Ainhoako bestak, gau pasa etengabea herriz herri ibiltzera ausartuko direnentzat. Lurralde bakoitzak bere berezitasunak ditu eta beraz, festa bakoitzak bere izaera propioa, baina badira guztietan errepikatzen diren elementuak. Aurrentzako zerbait egitarauean, janariaren inguruko ekitaldiren bat, izan herri bazkari edo tortilla lehiaketa. Eta nola ez, trikitixa. Untzak abesten zuen, eskutan kajarri parez pare, trikitixa gure dantzen jabe. Jaur eta jabe izaten da trikitixa bai, eta horregatik Euskal Herriko trikitixa elkartea elkarrizketatu nahi izan dugu, beraz, telefonoaren beste aldean dugu, Itxaso Elizagoien Bizente elkarteko lehendakaria. Egunon, Itxaso? Egunon. Festa asko aipatu ditut nik, baina zuri Euskal Herriko jai gustokoenen inguruan galdetu ezkero, etxalargo bestak esango zenidak ez da? Bai, lista ederra pasatuzu. Ez dakit Lezakako Sanferminak ere ipatu dituzun, guretzat Lezakako Sanferminak beti lehenbiziko besta izaten zen gure gazte demoran, bino bat aukeratu bartan oskitxabako bestak. Bai, bakotxak bere herrira jotzen du. Aipatu dut bai, trikitixa garaia dela, udan festak datozela, baina bueno, zuentzat festa ere lana da, eta berazkoa zen elkartearekin. 1980ean ofizialki sortu zen elkartea, eta irakurri dugu 86an Bolondres talde baten eskutik, zabalkunde eta edatze lana abiatu zela. Urtetxo batzuk pasa dira, honezkero, helburuak asko aldatu dira ordutik gaur egunera? Bai, nik erranen nuke alare, 86an ofizialki paperak egin baldin bazien ere, hau aspalditik heldu den zerbait dela. Oain dela gutxi, oain dela pare bat urte gainera, atera dugu elkartean historia biltzen duen liburua. Eta liburotan bildu dugu nola, oain dela 50 urte nola baita ziren trikitilariak biltzen. Orduan, egia da ofizialki paperetan dator ikusten badu guretzat, trikitixan elkarten historia lehenagotik heldu den zerbait dela, ez? Nola, trikitilariak usurbilen bildu ziren omenaldi bat egiteko, ezakabete gainazpiri egin zen omenaldi izan zen, eta hor gazte talde batek antolatu zuen, ez ziren trikitilariak ere usurbiko gazte talde batek antolatu zuen, hor ja ikusten da nola trikitilariak omenaldi hortarako elkartu ziren. Eta guretzat nola bait, trikitixa elkartea komunidadi bat bezala da, ez? Trikitilariak eta trikitizaleak, trikitilaritz, aparte trikitizaleak ere biltzen gara elkarte honetan, biltzen garen elkarte bat den aldetik, guk igual data edo hasiera puntu hortan jartzen dugu. Zuk aipatu bezala Bolondres lana da oraindik ere, eta bi liberatu erdi dauzkagun. Eta erranen nuke helburuak ez direla aldatu. Orduan elkartu ziren momentu hartan trikitilariak elkarrekin zerbait egiteko gogua eta indarra zegoen. Eta oraindik ere erranen nuke mantentzen dela. Guk garbi dugu gure helburu nagusienetakoa biltutzia izan behar dula, guk ez badu egiten inork ez du biltze lan hori eginen, hori garbi dugu.
trikitixan inguruko guztia bildu, eta nolabait hori zaindu. Trikitixa elkarteak nik uste dut zaintza lan handia egiten duela, bildutako hori ez edonoren eskutara joateko eta ez edonolako erabilpena emateko ere. Eta erran nuke, hortan dihardugula isilpeko lana da, lan hori ez da ikusten, baina egia da berte egitasmo batzuk igual, burruma hundigo da ikusi egiten direla erraxago, baina helburu nagusienetako bat noski edatze eta biltze lan hori dire. Bai. Zu zaitugu Euskal Herriko Trikitixa elkarteko lehendakaria eta beraz, galdera hau egin behar dizut, naiz eta entzuleren bat harritu egingo da, baina uste dut garrantzitsua dela galdetzea. Zer da trikitixa? Hori nik uste dut pertsonak hainbat iritzi daudela. Zer den trikitixa? Nik erran nuke bakoitzak bizitzen dula trikitixa modu batean, ez? Nik nire iritzi pertsonala erraten ahalko nizuke, niretzat trikitixa zer den. Niretzat trikitixa nire bizia da. Trikitixakin ateratzen dut bizi modua, da trikitixa joz ateratzen dut bizi modua, baina hori baino gehiago da, ez dakit nire ingurua, nire lagunak, haunitz zeintzat trikitixa ingurukoak dire. Trikitixa azkenin bizitzeko modu bat ere bada, ez duk aukeratzen duzu trikitilari izatea, eta horrek dakarren guzti. Orduan, trikitixa zer den, eta beste pertsona bat iri galdetzen badiozu, egian erranen dizu, trikitixa da, nire bizilaguna jotzen duen instrumentu bat, ez dut aguantatzen ere. Orduan, hor dago, trikitixa zer den, abaniko zabala, trikitixa da, ume bat, 6 urteko, 7 urteko ume bat jotzen hasten den instrumentua. Baina trikitixa darei gandero aristerrazun dagona. Eta trikitixa da, azeitiko trikifri jaialdian, baina egiten dutena, hor, libreki trikitixa instrumentua, rapakin eustatzen dute, edo, orduna, trikitixak daukan zerbait baldin bada da, ambito honditan edo abaniko zabal batean mugitzen dela, eta hori dena dela trikitixa. Orduan, segun horri galdetzen diozun, erantzuna ezberdin ezan dena. Aipatu duzu isilpeko lana dela, eta edapen lana handia egiten duzuela, eta nik festak aipatu ditut, baino badago beste lanerako tarte bat hartuko duzuena uda honetan, eta bada, 11 eta 15 urte arteko gaztetxoentzat udaleku egonaldiak antolatzen dituzuela, eta ikusi genuen, lehenengo 2 bete, eta 3. bat ere iragarri behar izan duzuela, beraz, udaran ere udalekuetan osasuntxu dago trikitixa. Bai, hori azken urtetan indarra hartu du egitasmo bat da, hor gure elkarteko Torre Aldai aritzen da lanin, urtero, eta gileran eskertekoa daiten du lana, ohartzen gara, egitasmotan beti zehatzen gara ere bai, adin ezberdinetako jendeari egitasmoak zuzentzen, ez? Eta hau, ikusten genuen hor behar bat, ez? Bazela jende gazte bat jotzen zuna, baina igual motivazio falta zokana, edo ez dut eta elkar ezagutzen, ere? Eta honetan, ikasle batek ikasten du bere herrian, bere musika eskolan, eta hori bakarra ezagutzen du, ez? Beretzat igual trikitixa, hori da, musika eskolara joan, eta trikitixa jote, eta gero, ateratzen direnean, eta asteasuko eta bardi aterpetxean elkartzen dire, bertain bat herritako jendiak, eta horre egiten duten harreman hori ere, aiz garrantzitsua da. Azkenin, gero horre egiten duten harreman hori, heldutzen diren bezala, igual mantentzen dute harremanari, eta elkarrekin jotzen dute, edo, ezakit, aiz importantia dare, zare hori osatzea nola bai. Eta horretze udaleko hortara joten diren gaztetxu bintzat, aiz positiboki baloratzen dute, eta horregatik 2 txanda bete ziren ere animatu ginen 3. bat egitera, pena ematen zigun, jende bat kanpoan utzitzea, horrek onura bat ekonomikoki inoiz ez dugu begiratzen guk egiten ditugunin gure egitasmoak, ez? Eta ekonomikoki begiratu gabe erran genuen, kanpoan belditu zen jendi horreri aukera hau emati, eta trikitixa mundu berri bat ezagutzea, mereziko zula, bai. Sarea ipatu duzu, badakigu ea zenbat trikitixa ikasle dauden Euskal Herrian une honetan, edo gutxi gora berako datua behintzat? Bai, oain dela, urte batzu pasatu duztut, azken zentzua, ez dut gaizkiarrana, minio ustuz, 2016koa dela, eta gaizkiarraten badut barkatu. Eta hor 3.000 ikasle pasa ziren. Eta erranen nuke, entzuten dutenangatik benpin ingurun, zifroie goitzi joan izanen direla. Entzuten dena da beti,
trikititxe irakasleak eskaz daudela eta ikasle pila badago lortun. Erranen nuke, baina 3.000-tik ungi goiti joanak izanen garela. Bai. Apirilan agurainen egin zenuten topaketa, edo Euskal Herriko trikitixa egunaren arira entzun genion elkarteko kide bati esanez, orain ikasleetan bi eren emakumeak direla, eta lehen garai batean soilik gizonentzako zen plaza bat, adridera zabaltzen, eta orain emakume gehiago ere badaudela, zuzeu zaitugu lehendakari, inguruan aizpa, lengusina, emakume trikitiliari erreferente ugari dituzu. Zein uste duzu izan dela aldaketa hau edo? Benetan aldaketa gertatzen ari da, hori hasteko? Nik erran nuke baiet, eta hori ikasletan ikusten da. Alere, nik uste dut orokortzen dugula, badaude alere herri batzuk, oaindikan errezentzura, hemen oaindikan ikasle mutilak hauniz daude. Nik nire kasuan etxalarren adibidez, ikasleen gehiengoa emakumea da. Nik ez dakit zergatik gertatu den, egia da, plazan ere, ikusten direla emakumeek, baina igual emakumeek ikusten direla adin bat arte. Hau da, ikasle hauniz daude emakumeak, baina gero plazetan erraren nuke guaindikan igual ez dagoela berdintasun hori edo, aietzen ari dela. Alare gizarte aldatzen ari da, eta trikitixa erranduten bezala, gizartearen parte denez, trikitixa gizarteakin batin ere aldatzen ari da, eta horrela izan behar du. Hau da, nik uste dut, trikitixak iraunen badu, gizartera egokitu bardula, eta hortan ari da etengabe, eta horregatik ere iraundu, guain arte, eta horregatik izan da gure euskal kulturan parte handi bat. Orduan, bai. Duela hilabete batzuk jaso genuen berria, errege dekretu baten bidez, irizpideak zazu dituzte goi mailako musika eskoletan trikitixa espezializatea irakatsi alizateko Madrilgo ministroen kontseiluak hala onartuta. Nola hartu zenuten zuek albiste hau? Egia da, aspalditikan zurrunbilo batin gabiltzala erranen nuke, ikasketak gora, ikasketak bera, alare, trikitixa elkarteak, aipatu bezala, 50 urte hauetan ja, bere hezkuntza propio egiten aritu dela. Egin ditu ikastaroak, egin ditu partiturak, berak ja bide bat egin izan du, oain arte inork egin ez duna, eta inork kasurik egin ez diguna. Oain egia da, dekretu hau etorri denin, ematen dula, boom bat etorri dela. Guk ere ez dakigu zertan geldituko den hau dena, orduan, eta elkartean ere, barne galdeketa batzuk egin ditugu, ezoiko bilera batzuk ere egin ditugu, zuzendaritza taldean ohartzen ginen, zuzendaritza taldean bertan ere iritzi ezberdinak daude, honen inguruan nola jokate behar dugun, eta ikusten genuen, ez genekilare bazkidek zer pentsatzen zuten, eta horregatik, nola gu zuzendaritza taldean bazkiden ordezkari batzu bakarri garen, bazkidekin ere galdeketa batzuk egin ditugu, eta ikusi galdetu dugu ea musikene edo bide hortan segitu behar dugun, gure hezkuntza propioa jorratu behar dugun, eta edo bietan egon behar dugun, biak egin behar ditugun. Eta emaitza bietan egon behar dugula izan du da, orduan hain hemendik aurrera tokatzen dena da, bi lerroiek nola lantzen alko ditugun, eta bide berriak jorratzen hasi barko gara, baina nik pentsatzen dutena da, oaindikan segitu egin behar dugula, atzendu gabe, elkartia izan dela, oain arte, lan hortan aritu den bakarra, erran ezagon. Ez dizugu denbora gehiago lapurtuko, badakit bideia baten atarian zaudela, baina azkeneko galdera bat egingo dizut, eta agian elkarrizketako galdera zaiena izango da, baina itxaso, jakin nahiko nuke, ze pieza jotzen disfrutatzen duzun gehien? Iepa. Ui, ama, hori zaila zen, nik ez nuke erranen, pieza bat, igual galderatik bizkot eskautu inen, baina erranen nuke disfrutatzen dutela unit, aurrian norbait disfrutatzen ikusten dutenik. Izaten alda dantzan dagolako. Izaten aldare bai, ikusten dutelako, norbait ere entzuten, eta hau igual, kontzertuak egiten ditugunin entzuteko direnenez, entzuten eta begitan ikusten dizula, briz iten diola, eta erraten zu,
nik hor, niri de olio largo jatzen zet. Orduan, ez nizuk erranen kantu bat, oroitzen naiz, ez kantu batzuk, ni oroitzen naiz jotzen, eta neagar egin dutela, kantu horiek jotzen, ez? Zenion, gehiago da momentua, eta hori, norbaitera ikustia, soinu horrek emozionatzen dula, niri horrek betetzen hau. Eta ez duten 1000 lagun izan barre, nahiko dut bat disfrutatzen ikustia. Itxaso Elizagoien Bizente, eskerrik asko gurekin kafe virtual bat hartzeko tartetxo hau hartzeagatik, eta esan bezala, uda honetan zehar, plazetan ikusiko dugu elkar. Horixen, eskerrik asko zuei, beti horregoteagatik, guba besten. Zaindu. Euskaldun buruko gor nahi bada astoak, baina ez gara legeak nahi bezain gaiztoak, txagalduko dute borratak askoak, aioiene borratak askoak, urgonatik estean errege bastoak. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleok 12 minutu eguerdiko 11etarako eta Mai Gorostiaga Pozo gurekin dugu. Joan den astean aurreratu genuen, badatorrela eta haren eskutik ezagutuko genuela, Amarozeko antzerki astea eta kokatu behar dugu entzulea hemen. Amarotz auzo bada, auzo berezia, auzo indartsua, auzo tematia, auzo egoskorra eta gauzak egiteko jardunean indartsu mantentzen dena eta horrekin batera bat egiten du bertan Mai Gorostiaga Pozo eta Intujai bezalako lantalde bat izateak, baina badator egitarau sendoarekin ekainaren 30 uztailaren 3 bitartean, antzerki aste hau, antzerki aste berezia, txikitik egiten delako, ustut hori dela nolabait baldintzatzen duena, nolabait bertan sortzen den energia, baina txikitik eginda ere, emanaldi potoloak, eskolak, klauna, denetarik duen antzerki aste bat, eta tonto edizio batzuk batzen ari dena, beldurra ematen du zifrak, 27 errez esatea, eta justo hasieratikan maite dute eza horrekin makroa, eta kulturarekin lotuta, eta esango nukela, Amarotzko antzerki astea, badela, ikurra, nola egin gauza txikik, auzo oso bat implikatzen, kultura eskaintza mota guztitako egiten, amateurrak, profesionalak, eskolak, beti formakuntza, beti sortarazten zaletasuna edo publiko berrik bilanaian, eta esango nukela, 27 urte eta gero esan dakegula erreferente bihurtu dela. Agurtzen dituta miltu bitartean. Bertan izango da estrenekotatik, izango da ikastaroetatik, izango da denetarik, batetik 00 numero borobila, horrekoan aipatu genuen, nolabait Mai aurre estreno edo work in progress giro horretatik atera, eta formato luzean eta lehenengo emanaldi izango dutela. Aurre estrenaldia eta hortik aurrera jungo da osatzen bere ez dakit, bere bukaerako bertsioa, hobetzen dugun, baino testeo ezin hobea izango da Amarotzekoa, gainera publikoa ditua aurretik eta bukaeran seguroke soldasaldia edo feedbacka sortuko da, eta hortik material asko hartuko dugu bukatzeko behar den bezala obra.
Uztailaren 2 izango da hau, 00 numero borobila esan da bezala, aurreko astean gurekin izan genituen bere protagonistak, eta ikusi genuen energia eta indar asko dagoela gaztetasun horretan. Magiarako espazioa ere bai, bigarren kafean kafe hartzen izan dugun, Eneko Gutierrezen eskutik, Eneko Gutierrezek beldurtu zuen Goiuri gainera, ez? Eneko Gutierrezek beldurtu ninduen? Uste dut bera, zela. Edo Kidam, Asier Kidam. Ez dakit zein izan zen. Bai, Kidam uste dut izan zela, Itako zein izan zen, biak izan dira hemen, baina... Baina beti beldurtzen naiz ni, magiarekin, magia trukoekin, ez dut ulertzen zer gertatzen den, nola egiten duten trikimaiu zure burua dantzan jartzeko, eta orduan beldurtu egiten naiz. Eneko aipatu duzuen ez, amarotzen etorriko da bere azken ikuskizunarekin, Izeba Felixaren irratia, justu irratia, Eta, hori egin eta gero, beti egiten dugu pintxopo teatro, ez? Pintxopo teatro, auzoko tabernetan eta antzerki, gertuko antzerkia, edo kasu honetan aurten gertuko magia. Eta 5 mago ekarriko ditu, porque badator belaunaldi berri bat Euskal Herrin, mago supergazte eta superpreparatuekin, eta nik aukera izan detik usteko gauza txikik egiten eta horrelakorik, eta gonbida apena luzatu genituen, horregatik. Maria Arandia, Alex de la Morena, Beñatzu Izarreta, Asier Zaizar, eta Eneko Gutierrez bera. 5 mago supergaztek, gaztena 16 urteko hortik, eta 24 handiena. Osea, pentsa, eta ze torkizuna da torre Euskal Herrin magiarekin. Etorri, gerturatu eta gozatu eleiekin, seguro que merezidula. Ostorizko erreka bat, begiak hartu dizkizu lambroak, da hortzuriak. Hemen denetarik esan da bezala, etxekotatik eta antzerki talde txikitatik ere izango da, intxurre antzerki taldearekin ere izan gara inoiz. Argi dago, komedia beltza, milagarren saioarekin batera abiatu zenuten horregatik Mai Gorostiaga Pozo ez genuen gurekin mokadutxo hartzen izan, estreineko lana zutelako, eta hau ere, nolabait, antzerki hastian izango da, antzerki amateurretik oholtzara. Eta bere balorean jarri da beti, horrela jaio zan antzerki astea, hori bultzatzeko, eta horrela jarraitzen du, naiz eta egune profesionala baitugu gonbidauta. Eta justo, ekainak 12 genuen estrenaldiale egin, 1000 programarekin batera, 14 genuen beste bolo bat, eta 3. boloa izango da, hori amarotzeko antzerki astean, nola ez, pasaden urtean egon zirene bai, eta auzoan asko maite jau alegikoei, eta uste dut harreman politia daukagula. Eta, eskola saipatu ze bai, horrekin hasiko jaialdia, astelenen bertan atxalden gure Intujai antzerki eskolako umek, komedia del arte murgiltzen, eta gero arratsaldeko 8 gure klaun eskolako ikaslek, zor hori da, ikuskizuna eskeniko digute, kurtsuan zer landu duten materialarekin klaunean. Hemen kade ikuskizun bat ere bada, publiko guztiarentzat, testurik gabea, Nando Kanekaren eskuti datorrena. Kantabriarra, pasagara urte batzuk bere atzean, badaude artista punteroak direla kale antzerkian eta zirkoan, oso trebezi handia daukatela akrobaziatan, malabarretan eta humoretsuak, ez? Eta Nando Kaneka horietako bada, Kantabriarra, eskarmentuko artista, eta azkenean lortu deu, aurten ez dakit planetak edo izarrak alineatu direla, eta eskerrak, eta gurekin izango da, Uztaiek bat, asteartea, txaldeko 5, familia osoko ikuskizuna eskaintzen, ondo pasatzeko, flipatzeko bere habilidadekin, eta parra batzuk botatzeko noski ere. Eta uste dut hemen aipatzeko uzten ari garela pare bat ekitaldi oraindik, bat Uztailaren 2 00 numero borobila arratsalden izango da 8, baina aurretik Dirau Antzerki Faktoria Beldartxo Jatuna. Zarauztarrak, Dirau Antzerki Faktoria eskarmentuko ez dakizu zenbat eman aldintuzte azken 20 urtetan nola, ez dia, askotan ez da justoa, ez? Zergatik ez da inbesten zuten izen batzuk, edo talde batzuk. Nik esango nukela Dirau Antzerki Faktoriak ipuinekin, txotxoengilloekin, eta batez ere umentzako enfokotako ikuskizunak, ze errespetuarekin eta ze poesiarekin eskentzen dituzte, esan
esango nukela ez dakit, leheno goiuri gaipatu ospea edo ez, edo fama, nik esango nukela didau antzerki faktoriak, ospetxo hau izan beharko ziren, edo ezagunagoak, nik asko maite ditut, eta talde zoragarria zarautarra. Eta nolabait hemen saltuka gabiltza aurrera eta atzera, programa guztiaren berri Intu Jaien webunen izango duzue, amarotzeko antzerki astea Googleen jarrita ere bai, baina uztailaren 3 osteguna amaitzeko arratsaleko 8 3 Killer Zombies, hemen rock giroan hariko zarete, olako cover giroan. Festari bukaera eder bat emateko, rock pixka bat, eta Barakaldoko talde hau, Barakaldoko bizkaitarrak, bertsioak ite dituzte, rock klasiko, rock ezagunenak, heavy, punkia denetatik denok ezagutzen dugula, eta seguro que hau osoa saltokan jarriko gara. Oso polita bihurtzen ari da bai, azken urtetako, azken emanaldi hau, etortzen direlako, pasa diren talde guztik edo gehienak, topagune bezala bihurtzen dela, elkarrekin hoi pintxopo teatro eta gero artistak elkarrekin gaudela, eta seguro que dena emango deu, behar den bezala bukatzeko antzerki astea, eta nola ez, alfombra gorria jartzeko auzoko jaieta, porque hurrengo egunean ostiralen hasiko dira auzoko jaiak. Gu beti izaten gara aurreko menu de gustad. The beat goes on. Entzuleo, 27. amarozko antzerki astea, barkatu hemen zarata banaukan. 27. amarotzeko antzerki astea, badator, ekainaren 30 uztailaren 3 izango da, eta bertan izango dira. Hainbat eta hainbat proposamen azken minutuetan labur bildu dizkizuegunak, baina esan da bezala informazio guztia, Intu Jai, webunean, topa dezakezue. The mini skirts, the current thing, Teeny Bopper is our newborn king, And the beat goes on, the beat goes on. The drums keep pounding a rhythm to the brain. La-da-da-da-dee, la-da-da-da-da. The grocery store, the supermarket. Little girls still break their hearts, And men still keep on marching off to war. They keep a baseball score. And the beat goes on. Entzuleok minutu bat egoizeko 11etarako doinu hauekin egingo dugu bidea, Sonny and Cher, The Beat Goes On, segituan Bilboko estudiotatik, azken ordukoa, eta bagoaz... Nola izan abestiak? Artintxe esan duzu. The Beat Goes On. Entzun dut abesti hau duela oso gutxi telesail edo pelikula batean, eta entzuten ari garela bueltak ematen ari natzaio buruari, eta ez dut nire buruan topatzen ze telesail edo pelikuletan entzun dudan abestia gainera, esango nuke telesail edo pelikula horretan garrantzia duela edo protagonismo nahiko duela abestiak, eta ze amorro ematen duten horrelako gauzek, Ze badakit hor daukat, aterako da, baina egian aterako zait, gero arratsaldeko 8etan beste gauzat egiten ari nahi zenean, edo beste elkarrizketa bat edukitzen horbaitekin, bapaten esango dut. Abesti hau. Ez dakit, The Beat Goes On izan da pelikula, izan da telesail, izan da animazio, izenburuak berak eman du askorako, eta kantuaren bertsioak ere inbat artistek egin dituzte, beraz... Etorreko zait buru. Ezin dizu lagundu, Juri. And the beat goes on. Yes, the beat goes on. And the beat goes on. And the beat goes on. The beat goes on. Eta entzuleo, goizeko 11 hortxe ditugula, bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila, barkatu ez bagoaz Bilboko estudioetara azken ordukoaren bila, Itxaso Leonankide antxe dugu, eta Itxaso, egunon?
Egunon Inigo eta egunon entzuleok, torturaren biktimen nazioarteko eguna ospatzen da gaurkoan, eta Donostian ekimen berezia gauzatu da Mikel Zabalza gogoan herri ekimenak proposatua eta udalarekin adostasunez. Kartel bat ageri da ibilgailu guztietan torturaren aurka eta hirian autobus gidari zena oroituz. Donostiako Debus konpainiako autobus guztietan. Azaroan 40 urte beteko dira Orbaitzetan jaio eta Donostian autobus gidari zen gaztea atxilotu eta Intxaurrondon hil zutenetik tortura latzak ezarriz. Ekimena Mikel Zabalza gogoan herri ekimenak bultzatu zuen eta Debuseko sail sindikalen eskariaz eta udalarekin adostasunez gauzatu da egun adierazgarri honetan. Ez da azken hilabeteotako ekimen bakarra izan honen inguruan. Pasaden azaroan ere, 39. urteurrenean Zabalza oroitzen duen plaka jarri zuten Intxaurrondoko Guardia Zibilaren kuartelaren aurrean. Eta beste omenaldi moduko bat ere aipagai, hain zuzen Gazako erietxe batetik Sanferminetan lortutako babesa eskertu dutela Tasioren marrazkia erabiliz. Sanferminak pizteko ardura herritarrek jala Nafarroari eman izana, ez da Gaza aldean oharkabean pasa eta horrela jakinarazi du ekimenak adierazgarri gisa hau da erietxetik jasotako mezua zabalduz. Bertan esker ona adierazten dute hango langileek eta gainera Tasio marrazkilariak Garako orrialdeetan argitaratutako marrazkia erakutsi dute. Palestina askatu zekarren leloa, hango bandera eta Sanferminetako zapi gorria uztartuz 2024ko uztailaren 14an agertu zen hedabide honetan Iruñeko festen azken egunean beraz. Eta Suzirian hork jaurtiko duen ekainaren 17an jakin zen, inoizko parte hartzerik handienarekin bozen 43% batu zuen jala Nafarroak, beraz esandako oihartzun handia izango duela mundu osoan uztailaren 6an udal plazan gertatuko denak. Eta Gaza aipatu dugula, aprobetxatuko dugu ere esateko 7 soldadu israeldar hil dituztela azken orduetan Gaza hegoaldean. Sarraskiako 21 hilabete bete dituen arren, Israelek ez du Gazako erresistentzia ezabatu eta Ezedin Al-Qassam, Hamasen indar armatuekin izandako enfrentamendu batean sionisten blindatu bat leherrarazi dute. 7 soldadu hil dira eta bat zauritu. 2023ko urriaz geroztik 440 soldadu israeldar hil dira Gazan. Palestinarrei dagokienez, atzoko hildakoen kopurua 32 pertsonakoa da. Droneekin 6 lagun hil zituzten, hauetako 3 Al-Shatiko errefuxiatuen zelaiko 3 adingabe ziren. Eta bestalde, Hamaseko arduradun batek berretsi du suetena lortzeko negoziaketak areagotu dituztela. Hauek momentuz azken orduari dagokionez aipatu ditzakegunak, kontu gehiago ekarriko ditugu 12etatik aurrera bertan. Eskerrik asko Itxaso Leon, esan da bezala guardiko 12etatik aurrera informazio gehiago hemen Naiz Irratian, gu bagoaz aurrera, urrengo protagonisten bila. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Pianorek utzi nau negarrez, zure esentzia gertu da. Txokolate horren zapore eta zure izanaren presentzia, zure izatea eta zure zabela, bainitzen zurea, zurrunbilo baten sartuta, Ziotik ikusten zuri beltza, baina urrutin agonia. Entzuta da zure? Papatik zure izatea, zure zabela, bainitzen zurea. Kontzertu simultane bat, Bidasoaren bihertzetan dauden 3 gune autogestionatuetan. Borderline Fabrikan, La Casitan eta Xiloziben. 2 aldetako kontzertu handi bat izango da,
baina antolatzaileek iragarri dutenez, ez handia gaur egungo esan nahi komertzialetan, baizik eta bi ibaiertzak hurbiltzeko duen asmoagatik edo. Hobeto esan da, bi aldetako jendeak elkarri hurbiltzeko asmoagatik. Asmoa ederra, egitasmoa ere, erabat aintzat hartzeko modukoa, eta tira, berezitasun asko dituena, eta guk paralelo 0, ez ipar ez ego egitasmo ontara, hurbiltzeko gonbidatu ditugu gurera, Ander Fernandez eta Eneritz Furiak, orain bai entzuten zaituztegu, egunon bikote eta ongi etorri Bigarren Kafera. Egunon. Bueno, Ander, zurekin abiatuko dugu elkarrizketa hau, azpimarratu duzue, 0 paraleloa izateko bokazioa, hor badago, egitasmo honen izenburuan bertan, nolabait esentzia edo filosofia bat, ez ipar eta ez ego, hortik abiatuta. Bai, gu hemen kokatua gaude gure muga ez muga honen ertzean, eta horren kontra egiten dugu gure alde jarriz edo, eta aldarrikatuz ez dela ez ipar ez egori, baizik eta marra hau ukigunea dela eta gure arteko azal bat besterik ez. Eta horretarako kultura eta kasu honetan musika balioan jarri, Eneritz Furiak egunon zuri ere, kontzertu oso berezia da, esan da bezala, bai, artistak gero joango gara aztertzen, asko maite zaituztegun artistak zaretelako, mai handiko musikariak, baina horrez gain badagolako esanai eta aldarrikapen bat horre atzean indarrasko hartzen duena, ez? Hartuko nik itza? Bai, Eneritz, zuretzaz galdera, bai. Ados. Azken batean Anderreko beha zalduko luke azkenan bera gondelako antolakuntzan, eta ni besterik gabe hor kuskusean izan dudanean, baina, ni neu irundarra naiz eta ilusio berezia egin dit, pixka bat, kotillo moduan esan izan didatenean, bai lakasitetik, bai esilozioetik eta bai borderlineetik zerbait antolatzeko asmoa zegoela, ez? Eta bai, ustut, aipatu duzula bi alden, baina ere esango nuke guretzat ingurukoentzat eskualdea beti izan direla hiru herriak eta beti egon dela lotura bat hor. Eta baita ere badagoela hutsune handi bat, ez? Kultur eskaintza pentsatu edo kontzeptualetik zentzua duen zerbaitekiko eta herritarrak elkartzen dituen zerbait egitearekiko, orduan ilusio handiz jaso nuen proposamena jotzeko jaialdian, orduan, eta ikusle bezala ere ilusio berezia egiten dit. Horre, aipatu dugu Eneritz Furiak, gaiu, gauak, gori, xaguzar, fusible, silitia, hemen ere Ander egonda apostu bat, nolabait, lekuek, kontzertuak izango diren 3 espazioek badute elkarrekin alako koherentzia bat, taldeek ere bai, badago estilo konkretu ez da egiten hitza, badago joera bateruntzko apostua ere programazioari dagokionez, ez? Bai, eta hori partikularra da azkenean elkartu garen 3 pertsonena, ez? Elkartu gara 3 pertsona sensibilidade antzekoekin, eta baita ere jarri dizkiogu ardatz edo parametro batzuei, ez? Batetik lurraldekotasuna, bai bi aldetako taldeak parte hartzeari eta bertako eri, badiako bertako artisteri, bai euskararen presentziari eta baita emakumeen presentzia edo emakumeek idatutako proiektuak. Eta esaten duzu baita ere estiloari dagokionez, badugu gure joera eta hortik jo dugu. Eta hori atera da orain gontan, ez dakit besterik antolatuko dugun, beti 3 espazio hauetan izango den, baina hor, eraldaketak izango dira. Edo, oraingoz, hau da atera dena, eta bai gure joerako hortik eraman gaitu. Taldeak ere Eneritz uste dut zuen artean elkar ikusi, elkar gozatu horretan eroso zaudetela. Badagoela nolabait musika egiteko, edo musikan kokatzeko, modua antzeko ulertzen duen musikari sorta bat proposamen honetarako bildu zaretena, ez? Bai, esango nuke bai, ez azken batean jartzen bazara kartelari begira, badaude estilo nahiko ezberdinak beraien artean, baina, esango nuke denek transmititzen dugula gure proposamenekin olako, ez dakit, jakimin edo
edo, bueno, gauzak egiteko moduak, ez dakit, lantzeko moduagatik, ez naiz deus esaten ari, baina uste dut, agian aski litzatekela talde bakoitzari edo proposamen bakoitzari segundu batzuk ematea ikusteko bakoitzak baduela bere ez dakit mundutxoa eraikitzeko joera eta ez hainbeste agian boladan dauden tendentziei edo ez dakit komertzializan daiteken horri men egiteko joera, ez? Gehiago, ez dakit, beren unibertsoan arakatzekoa, besteekin ere zerbait partekatzeko, zerbait berezia partekatzeko. Eta nolabait tendentzietatik haratago joate horretan, Ander, egitasmoaren proiektuaren funtsa ere ez, kontzertu simultano bat egiten denean, norberak kontraprogramatu egiten du bere burua, baina kontraprogramazio horretan badago, zero paralelo horren ez ipar eta ez ego, zerbait haustearen kontzientziatik egiten den zerbait ez? Nik esango nuke justo kontrakoa saiatu garaila egiten. Beti gaudela atomizatuta bakoitza bere txokoan gauzak antolatzen eta orain gontan saiatu garela, naiz eta bakoitzak berea, elkarrekin egin dugu programazioa, baina afixa berdinean agertzea hiru espazioen programazioak. Eta, ez da bat ere simultane horik, berez ostiralean bada Sirozibekoa, eta larun batean batetik besteragoaz, hori bai nahiko simbolikoa da, Mordeloen fabrikatik Lakasitara oinezko oinbus musikala ditu dugun zerbait ingo dugu, eta hori bai nahiko simboliko eta polita dela iruditzen zait bai. Beraz, helburua bai da, naiz eta espazioan mugitu behar, publiko guztia, espazio guztietara iristea egun horietan, hori da pixka bat... Hala pentsatu dugu bai, aukera dago, kontzertu guztiak, 7 talde, eta, bederatzi esango nukez, Lakasitan ere bai gero 2 musika jartzaile edo, aratago doazen 2 pertsona ere egongo dira, beraz, bederatzi proposamen izango dira eta denak ikusteko aukera dago. Oinezko, erromesaldi txiki bat ere badago zuk esan duzun bezala, eta uste dut horre badagoela, nolait gauzak beste modu batera egiteko gogoa, ez? Normalean, ibilgailuz, kotxez, eta horre ibili biharreko espazio hori ikusi ez, eta oraingo honetan berriz, Borderlineetik Lakasitarako bide hori, elkarrekin egin, publiko batetik, espazio batetik bestera publikoa oinez eraman, horre egin duzuela pixkat, oikotasunetik ateratzeko apostu txiki bat. Bai, ez dugu gure burua gehiagik komplikatu nahi izan, autobus bat alokatzea gehiagi zen, erabaki genuen errez eta simple, jendea gonbidatu, nik uste iluntze hortan giro polita gongo dela, eta jendea gonbidatu, oinez joaten, lasai asko, batetik bestera, ez dakitzen bat izango diren, 25 minutuko bidea izango da, zubia pasa, simbolikoki badauka baita ere beti espazio horrek pisu handia, edo, zakit, beraz polita dituz egun hori, hola lotzea 2 espazioak. Horrez gain beste ekimen, ez da erromantiko den hitza, baina pixkate xelebrea bada CD, dagoeneko compact diska guretik pixkate desagertu xamar ez dakit, baina kontsumo aldetik gero eta gutxiago erabiltzen den plataforma edo soporte hori elkar trukatzeko deialdi eta kedada bat, larun batean egingo duzuena, goizeko 11:00-tik 12:30 ez dakit, erromantiko deituko diogu Ander, nolakoa da helburua. Ez dakit, ez dakit zer den retroa, zer ez den, egia da, CD-ak prentsa nahiko txarra duela gure artean, baina batek otazidan proposamen hau, eta zergatik ez, esan nion aurrera guazen, bada horre lagun bat, Carlos, berak nahi zuen CD-en inguruan zerbait egin, eta hor sartu dugu, beraz, CD partekat, etxeko harribitxiak ekarri, partekatu, pintxatu, jarriko dugu kalean ekipo bat, eta bada hori baita ere beste kontzertua ez den urgentzia hortatik kanpo edo partekatzeko momentu bat izango da. Ni ari nintzen pentsatzen etxean baditu dala Eneritz Furiaken viniloak eta ez CD-ak, baina Eneritz musikario jarraitzen dugu CD-ak egiten, horre ez dakit kontrasana deituko diogun ozer, baina egiten ditugu albumak, kontzeptu bezala, eta gero CD soporte hori ematen dugu. Ez dakit CD-a bizirik mantentzeko apostu bat ere ezote denez, elkar truke hau, eta pixka bat, horre,
ohituta ez gauden kalitate on batean entzuteko eta soporte txukun batean entzuteko ere aldarrikapen bat egitea, ze badago ez, CD-arekin nolabaiteko SOS moduko bat egin beharra. Baina, egia esan niri neko formatu eskuragarri eruditzen zait, eta nik oraindik orain, ez dakit, ni behintzatu hartzen ez kontzertuetan eta bar, oso musikazalea den jendeak erosten dituela viniloak edo bestelako euskarriak, baina azkenean artistari ekarpentxo bat egin nahi dion jende gehienak CD-a du, esan nahi dut, belaunaldi asko batu ditu, ez, CD-ak, eta gero egia esan ikusi nuenan kartelean CD bilduma zitz egitea eta trukatzea, eta, bueno, ideia hori ere pentsatu nuen, nik adidez ez dudala horren besteko atxikimendu emozionala nire CD bildumarekin, eta bai irudikatzen duela nire burua hori trukatzen, eta ezain beste agian viniloak edo dena delako orduan eman dezake aitzakia, ez? Bai, elkartu, esan dut ekimen sozial bada, baina aldi beran musika zitzegin, partekatu, zer suposatzen den bakoitzaren ez dakit talde batek, edo agian baita gustoko ez duzun zerbaitek ez, agian hartuko dituzu etxetik, horren beste maitez dituzun horiek, beste norbete goza ditzan, ez? Nire inguruan oso ohikoa da, elkarri oparitutako diskoak oparitzen jarraitzea, ez? Zehar, eta ez nahi eta ez txarra direlako edo agian ez da zure rolloa, baina badakizu inguruko norbait gustatuko zaiola. Aitzakia honek iruditzen zait. Ander, beraz, elkartruke hori izango dugu, berriro diot, Paralelo 0, Borderline fabrikatik abiatuta, egingo duzuen ibilaldi hori, Silozibe tartean, hortz izango da lakasita, 3 espazio, esango dugu, beraien filosofian ere bat egiten dutenak, eta beraien filosofian, pixkate, joera mainstream eta joera komertzialetatik ere urrun xamar mantentzen direnak askotan, duela egun gutxi ikusi dugu Bira Kulturguneak Bilbon ere atera duen komunikatua, ezin diotela heldu programazioaren orain arteko apostuari, pentsatzen dut zuek ere horrelakoak ikusi dituzuenean, hausnarketaren bat egin duzuela, ez, azkenean zenbat lan dagoen programatzen duzuen guztiaren atzean eta zein zaila den askotan programazio horri heltzea eta artistei nolabait abegi etxe bat eskaintzea. Ez dakite nola jaso duzuen komunikatu hori eta zerbait sortu ote duen barruan hor lanean dihardu zuen beste espazioen artean ere. Bai, oihartzun handia egin du gugan eta orokorrean zorionez ez dakit orokorrean den edo mundilloan. Azkenan oso bazterreko espazioak eta programazioak dira, eta aldi berean arnasguneak direnak. Orduan, hausnarketa oso zabala izan daiteke, baina oso ondo ari dira ariazten asko naturarekin paraleloa eginda edo, ez? Ari dira asko eukaliptoen kultura aipatzen, eta hori babesten dela batez ere, eta ez hainbeste bioaniztasuna hain beharrezkoa dena, ez? Eta nik uste gu bezalako espazioek eta asko gara, baina lehen esan dudan bezala askotan atomizatuta eta txiki egiten jarraitzen dugu, eta ez dugu lortzen publikoa mobilizatzea, beti gabiltza David eta Goliaten borrokan, baina, esango dizut, ezin geldirik egon, eta aurrera segitzeko gogoz, baina beti ere, badaukagu, horrelako berriekin, gure buruari ere hausnarketa egiteko parada polita izaten da, egunerokoan bizi dugulako neke hori baita ere, eta zalantza guzti horiek. Dikotomi horretan eta barne zalantza horietan bizi gara askotan denok ere, baina eskerrak gauzak egiteko gogoa duzuen espazioak ditugula, gauzak egiten ditugun besteok eneritz non aritu, non jo, non erakutsi, eta non publikoarekin musika elkarbanatu euki dezagun, uste dute arnaz luzeko osnarkita ekarri barko digula honek guztiak, baina eskerrak ere beti azpimarratu bartzaizkiela horrelako espazioi eta orain txaipatzen ari garen egitasmo bezala beste hainbat antolatzen dituzten espazio autogestionatu eta benetan lan ikaragarri egiten duten hoiei ez. Bai, zalantzari gabe egia esan aipatu zu Bira eta iruditzen zait azkenean beste erakusgarri badela, ez? Zein den joera, ez dakit, asmo komertzialetatik arago lan egiten duten ekimenekiko, ez? Zein den joera orokorra,
Eta bueno, zailtasun asko egoten dira bidean, azken batean ez da bakarrik ekonomikoa, biraren kasuan aipatzen zuten bezala, baita ere aipatzen zuten, noski, Londres edo borondatezko lan hori, eta askotan izaten da belaunaldi arteko lekukoa pasatzea batutan ez dela erresa, eta mila traba bidean, baina oso eskertuta egia esan, izan jaialdi bat urtean, edo izan borderlineak edo lakasitak edo esilozibek daukaten bezala programazio zabalago hori edukitzea, guztia eskertekoa egia esan. Aizue, eskertuta espazio hauei eta eskertuta antolakuntza honetan ari zareten guztioi ere, paralelo 0 ez ipar ez ego izenpean, uztailaren 4 eta 5 datorren asteko asteburu giro horretan, hori izango direlako xagusadar, fusible, silitia, Eneritz Furiak, Gaiu, Oinbus musikal ondoren lakasitara, Gauak, Gori eta hainbat DJ. Hau guztia, esan da bezala, Borderline, lakasita eta Xiloziberen elkarlan horretan. Ondo joan dadila, goza ezazuela, baina batez ere jarrai dezala ematen aitzakia hausnarketarako eta oraintxe beste hausnarketa batekin baginen ere, itzuliko gara, hasierako hortara, ez ipar eta ez ego azpimarra horrekin, esan dakoa. Goza ezazuela, Ander Fernandez, Eneritzuk ere oholtzatik jotzen eta nolabait beste artistak ikusten, eta jarraituko dugu elkarrekin horrelako egitasmoen bueltan izketan. Mi esker, zuei, zabaltzeratik baitare. Jo. Berandu baina baliteke inoiz Eneritz Furiaken suhartzea honekin egingo ditugu hurrengo minutuak eta bagoaz, antxe, bidasoaren mugetatik ez hain urrun, hurrengo gonbidatuaren bila. Kasualitateak erukirikote ezagun aldun ideian suhartzearen usaina hatuko haitun gureak iskaltzen saiatzen direnean ihalakian nolazten diren ideiak eta zerregatik distortzionatzen zaizkiagun eta eskaltzen elkar ulertu nahi ihalakian nolazten diren ideiak eta zerregatik Baina segin baina ez ditinagunatzen sekula eskuetatik berandu baina baliteke inoiz Zuen zalitzi gura heltzea Kasualitateak erukirikoten Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Egunon, ongi etorri naiz irratirak. Egunon pegi, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du naiz irratiak informazioaren aria, egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen
omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buruk hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Eta badakigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkerren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan, gu gira lehen indaga, EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019an hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agur aziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana, bai ala bai, egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai handitzen ari dela gazteen artean oro ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera goizeko 6:00 10:00. Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Kaixo, Inigo. Las luces se apagarán y yo... Proposamen batetik besteragoaz, urrengoarea entzat oraindik ia hilabete falta da, baina duela egun gutxi eman dute ezagutzera urtengo Indio Rock jaialdia osatuko duten. Taldeen zerrenda, jaialdiaren parte izan garelako batzuk eta saionen parte ere badirelako beste batzuk, bai ala bai horretu bar genuen saioa agurtu aurretik, bigarren kafea uztailaren 4 amaituko da, turrari leku egiteko horretan, gurekin izango dugu hain zuzen ere Indio Rockeko arima, eta izena bera ematen dion pertsona. Guretzat Indioker hemen gure txatean, lagunentzat Indio eta jaialdiari nahi gabe izena ere ematerakoan lagunen batek bota zuen proposamena. Eta laxe gertatu zen. Zemuz gaude? Egarki, egunon. Bo? Galdera ofizialak egin behar dizkiogu. Galdera ofizialak egin behar dizkiogu Indioker. Ea Indioker. Bi galderak, hori dira, zein diren, baina tira, egin dizkizut. Lehenengoa, ea, nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta, eta bigarrena, etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo duela, baina pelikulan ezin duela guztia kontatu eta soilik zure bizitzako etapa bat kontatuko duela, ze etapa gustatuko litzaizuken ikustea pelikula batean islatuta. Bi galdera horiek erantzutera ausartzen balin bazara, gure ausarten klubean sartuko zara, baina bietako batekin ere konforme geratzen gara. Pues bai, santzun bezala, egia esan egunero entzute dizuet eta egunero entzute ditut bi galdera horiek eta osnarketarako mandu denbora eta bai, bilek erantzungo dut eta gaina bilekin egingo dut lotura. Así que, a ver, nire hileta nola ikusten duten, jai bat, evidentemente, jai bat kontzertuak edo zer hola egitea, jaialdi eleganti bat, hiletan, eta gero, egiten baldin badute gero aurrerago jaialdi bat, izango zen ja, hostia.
ondo egongo zen, eta horrekin batera, ze etapa edo ze nahiko nuke ateratzia pelikula edo zea horretan, gustatuko like izatea nire hiltzen naizen egunetikan, kontzertu hori edo jaialdi hori antolatzen den momentura arte. Ze originala, ala, oso politxa hori. Bai. Eta ze generoko pelikula izango zela uste duzu? Zego litzake... Dokumentaltxoa edo. Zer? Dokumentaltxoa edo. Nola antolatzen den, eta nola egiten den, eta pixka bat horrela izatea. Uste dut dela orain arte, galdera erantzun duten artean, errealistena eta posibilistena. Nik uste dut, dokumental horiek egunen batean ikusiko dugula. Baliteke. Bai, baina guk ez dugu galdera egiten errealismoan oinarrituta. Ez badakit. Oso zaila da orain etortzea zinema zuzendari bat eta erabakitzea bere proiektua Euskal Herriko zinema aretoak betetzeko izango dela, ez dakit, Janire Arantzaberen lehen hezkuntzako lehenengo 2 urteak. Hori da, zaila da. Zaila da. Errespetu osoz, Janire Arantzaberi, errespetu osoz aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzari. Eta ziurrenik Janire Arantzak esango lizuke badagoela zer kontatua, bere urte horietan ere, baina... Bai, baina egia da, hau, errealistagoa dela hori. Errealistagoa dela. Bueno, Indioker, Indiorrok jaialdia badator, eta badatorren horretan esan da bezala, duela egun gutxi eman zenuten ezagutzera kartel horretan imaginatzen dut, urtero, ea pasa behar, ze bada, nolabait talde askorentzat ere jotzeko espazio oso erakargarria, Madalenen baitan egiten duzuen jaialdi hau, baina entzulari kontatu beharko dugu, nondik sortzen den Indiorrok eta ze toki duen Indiorrokek dagoeneko festa programazio baten barruan txertatuta eta beren hortasun propio duen jaialdi bat izan da. Egia esan Indiorrok hasi zen duela 2012an hasi ginen. Eta hasi zen akalako ideia bat buruan, ze lehen hoztikan egiten genituen, antolatzen genituen Landare Tabernan, kontzertuak eta horrela egiten genituen, eta bai Madalenetan baitare jartzen genuen horra aurrian kamioia eta egiten genituen kontzertuak, baina ikusten nuen beste espazio bat eta beste zehozer eman bertzitzaiola jendeari, ze azkenean artista ikaragarriak dozte eta kriston artista pila daude mendikan, eta ez zakaten tokila jotzeko, ez herriko jaitan eta ez inunen, ez beti zozten tokila bilatzen edo aber nun altzuten jo. Eta nakan ideia bat buruan, duela denboratxo bat, eta horrei bueltak ematen nahi nun egin, jaialditxo bat edo kontzertu batzuk toki ezberdinetan, Madalenetan barruan, herriko jaitan barruan, eta toki ezberdinetan, eta herriko toki naturalak edo estena toki naturalak aprobetxatuz. Orduan, taberna batean aurrean, plazatxoren batean, xenpelar kioskotxoan, eta gero noski, txosnak eta euskalguneak aprobetxatuz baitare, nahi nun hori egin. Eta azkenean, kuadrillako batzuri komentatuta eta lagun batzuei komentatuta, hasi ziren hor de, venga eskua botako zaitugu, eta ingo dugu, eta ez dakizer, eta baiez, eta tal, eta kual. Eta azkenean, egin genuen. Eta bai, horko lagun bat adibidez, da leheno azaldu den Ander Fernandez, hortxe zehon baitare, eta dago. Eta urte neongo da, indiotxo bezala, eta baitare artista bezala, gori-gori taldean jotzen dula, eta hortxe eukiko dugu, Ander. Ze ona. Eizu, hortengo kartelan ere denetarik Nuriaku jantzuten ari ginen, Monterrey Surfers, The Hubi Brothers, Gori-gori, On. Nondik nora osatzen duzu programazioa, Indio? Nola baita aukerak eta prozesu hori, rock hitza darama jaialdiak, baina rock estilotik aratagoko proposamenei ere egiten zaie tokia, edo behintzat, rocka zentzu zabal batean ulertzen da, nolako izaten da pixkat zuen filosofia hori? Egia esan, jartzen du rock hitza, izena nik ez nun aukeratu, beste bat kuadrillakoak aukeratu zuen, eta jarri zion,
Baina egia esan hori den, nahi gustatzen zian pixkatxo bat saiatzea musika jaialdietan, edo jaietan, edo txosnetan, eta bar, beste tokitan entzungo etzen ituzken musika estiloak eta musika taldeak sartzea eta aukera ematea. Orduan, estiloak pues, denetikan jorratzen dugu, osea, ekarri ditugu pues, punkiak, jazza, ekarri dugu pues, bluesa, denetik, osea, eske estilo guztiak edo ia guztiak jorratzen saiatzen gea. Claro, estilo pila badoze, orduan oraindikan pues ez ditugu denak jorratu, evidentemente, baina, pues hori, nahi gustatzen zait, musika gustatzen zait, estilo ia guztiak edo guztiak gustatzen zaizkit, denetikan entzuten dut, eta gustatzen zait jendeari hori erakustea edo hori ikusteko aukera eman. Eta azkenean pues, denetikan entzuteko aukera dakagu. Aizu, lehen aritu gara ipatzen ez, pixkate ertzetatik edo bestelako gozak proposatzen edo programatzen ari den espazioetatik, pentsa ez, Xirozibe, Lakasita eta Borderline badira ez, Bidasoaren, Ibaiaren ertzetan dauden hiru kulturaren espazio oso beharrezko eta interesgarri, Bilboko bira kulturgunearen inguruan aritu gara, espazioa beharko luketen finantzazio publikoaz aritu naiz ni, eta horretan erabat sinisten dut gainera, baina zuek Errenteriako Madalenen, Horretako Madalenen baitan antolatzen duzue jaialdia, nola finantzatzen da indio rock eta nola osatzen duzu horrelako egitasmo bat? Ba, laguntza askorekin. Egia esan, lortzen dugun diru guztia taldeentzako da, zen merezi dute. Azkenean, horroltza gainean behaien lana egitea ordaindu bertzaile. Eta azkenean, bai udaletxiak eta bai txosnak eta euskalgunak, bueno, guain txosna eta euskalguneak diela guain gozau zea, elkartea, eta, bueno, pues azkenean denen artean saiatzen gea pues, musikariei alik eta hobekien tratatzen eta hobekien ordaintzen. Beti mugak daude, evidentemente, ze azkenean pues, ezin dugu kontatu nahi dugun diru guztiarekin, komplikatu egiten da, baina, bueno, azkenean, pues hori, entre udaletxearen laguntza, Oain gozauren laguntzarekin, eta gero, pues, 3 tabernen aurrean baitare antolatzen ditugu kontzertuak, eta, bueno, pues, 3 taberna horiek nolazpati ere bai laguntzen dute, ez? Orduan, pues, azkenin denen laguntzarekin elkarlanean, inberda. Eta, Hemen txatean galderak ere badira, dio Gorkak, zelako jende mota juten da, indioker? Bueno, pentsatu, estilo hainanitze izan da ere, ari gara entzuten, oraintxe esaterako Johnny Remember Me, Monterrey Surfersena. Pentsatu, askorako ematen duen jaialdia dela, niztasun askorako ematen duena. Bai, egia esan denetikan egoten da. Horregatikan baitare egiten dut toki ezberdinetan eta pixka bat orduro izaten da, kontzertu bat orduro izaten da, jendari emateko denbora baitare ikusteko lasai, eta gero hurrengora jun nahi baldin badu, bakuteko, eta estilo ezberdinak tokiaren arabera baitare, estilo eta toki batzutan gehiago funtzionatzen du estilo bat, beste bat baino, eta jendea ikusleak denetikan egoten da. Ze estiloak ere horrela izaten dira, denetikan. Eta galdetu dut hemendik, non izaten da zehazki, horeretan bertan gune ezberdina daude, kartelean kolorean oso ondo identifikatzen da non den bakoitza, baino horre, atetik gaiur zubipean, bestetik panierren, linogunean, alondegian, eta Xenpelar plazan, horre, behin jaialdia amaitzen dela, linogunean horre dantzal sound izaten da txosnan, baina arratsaleko 6-etatik hasi eta goizeko ordubietara bitartean, denetarik izaten da bertan, eta helburua pixkatere hori da, ez? Jendea batetik bestera mugitzen joatea, jendeak erizate aukera, aukeratzeko jaialdiaren barruanik hau eta hau ikusiko dut, ez, Indioker? Hoi da, bai, azkenean esate ezuna, toki ezberdina dozte, eta, bueno, jendeak ikustea
zer dagoen, ze aukera dozen, eta ze ikusi nahi duen. Noskire bai afaldu inberdu jendiak, eta zer pikatu, ordu denak ikusteko zaila izaten da. Bino, alik eta gehien ikusten baldin bat jozute, pues alik eta hobeto pasako dezute. Eta gero esan dezun bezala, goizeko 3:00, pues remate politia emateko, urtero ekartzen dugu oian, dantzalson eta musker, eta oia txoznagunean ja bukatzeko ordu txikiak arte, hortxe goten dira. Nuria Kuiak abiatuko du emanaldia, arratsaleko 6:00, ezetu belo 7:00, 8:00 MK33, ez dakit, entzuleak ezagutzen ez baditu ze konta dezakegun asteko 3 hauen inguruan indioker. Nuria Kuila adibidez da donostiar bat, behaz izen 2013an uste dut, bakarlari moduan hasi zen, eta gero 2024an edo hasi zen ja bandakin, eta pixka bat jorratzen du soul, jazz, bossa nova estiloak, eta aurreko urtean, 2024an aterazun diska berria, 11 gau, eta hoi aurkezten nahi da, eta Nuria Kuilak baitare jotzen du, norbaitek agian ezagutzen du, Alarma Morea. Alarma Morea baitare, eta hoi dago, pixkatxo bat. Gero ezetu guelo, dia Arrasate, Beasain, Deba, Lezo eta Oiartzunekoak dira. Eta roka ardatza dakaten, roka ardatza dutelarik, tokean hitzak dituzten kantak jorratzen dituzte edo abesten dituzte, ez? Adibidez, grunge, bluesa, stoner eta psikodelia. Hauek esango nuke 2022an, duela gutxi hasi diela, eta hortxe aidia, jotafuego baitare hauek. Eta MK33 dia Oiartzun, Lezo eta altzakoak, bai. Eta dia laukide, leno ibilitakoak No Toxic Pipe eta Desorika eta Tania Box taldeetan ibilitakoak, eta punk rock melodikoa egiten dute hauek, beraien hitzak protesta aldarrikatuz. Hauek 2023an uste sortu ziela. Eta hoxe. Barkatu, ez tarria hortxe geratu zait. Arratsaleko 9:00 oinutxik dabilen banda, gaueko 10:00 Monterrey Surfers, The Hubi Brothers, hemen berriz ere estilo gehiagoren bila abiatzen da nolabait programazioa. Bai, hoi da. Hauek oinutxik dabilen banda adibidez, dian nafartarrak, eta euskal rock eta euskal kanten bertsioak egiten dituzte. Ruper Ordorika, Urtz, Deabroak teilatuetan, eta bar. Eta hauek taldekide bat adibidez, AFU taldean ibilitakoa da, eta hori AFU aurreko urtean utzi zuten, uste dut, aurreko urtean izan zela, eta hori beste proiektutan murgildu da, eta horrelako proiektu elegante batian sartu da. Eta gero Monterrey Surfersekuak, Orereta eta Hondarribikoak dira, 2021an sortutakoak esango nuke, eta da, beraiek esate dute dela jarraipen bat Ladrones de Guitarrasen taldearen jarraipen bat dela. Egiten duten surf, western, rock estiloa jorratzen dute, eta hori disko badakate, eta hori jotzen dute azkenean behaien kanta propioak, bertsioak egiten dituzte baitare, musika soinu, pelikula soinu bandak egiten dituzte baitare, eta bizkatxo bat hori egiten dute. Eta gero The Hubi Brothers, dia 3 lagun jubilatuak elkartu ziren, eta Orereta eta ingurukoak, eta jotzen dituzte 70. Garrengo hamarkadako kantak jotzen dituzte.
beraiek gehien bat jotzen dute kalean. Kalean jartzen dira, Oreretan, Donostian, Hernanin eta horrela jotzen dute, eta jotzen dute, gusto, plazerra, ondo pasatzeko egiten dute egia esan, eta oso ondo egiten dute. Hau nire amari erakutsi behar diot, ze nire ama dago beldurtuta jubilazioarekin. Jak pentsatzen du, erretiro hartzen duzunean bizitza amaitu egiten dela. Eta orduan, ja ezin duzula ezer egin, ezin duzula sozializatu, ez dakit norbaitek beldurra sartu dionala, ez? Bere mamuak diren edo zer, baino jubilazioarekin izututa dago. Erakutsi behar diot, hemen badaudela 3 jubilatu elkartu eta musika talde bat sortu dutenak. Bai. Mundua ez da bukatzen jubilatuta geho. Saiozu. Men Gorkak dio, alarma morea gure herrikoak, bai Gorka, zuke, edozein erreferentzia baleko duzu. Dena gurea. Zurera eramateko. Diren dioker, eta goizeko ordu txikitan murgilduko gara, falta zizkigun taldeen zertzela batzuk ematea. Dera ondo bat deritzuzu? Bai, noski. On entzuten ari gara, gero aztertuko dugu, baina uste dut hemen gori ere aipatu beharrean geratzen zaigula, gaueko 12:00 izango den kontzertua. Hori da, bai. Gori Orere eta Tendaiako bi alprojadia. Leno eukidezuten alproja bat, Ander Fernandez, da kauko idea. Esan berra baitare Ander Fernandez indiotxo badela, osea indio rocken parte da baita ere, bea urtero eskua botatzen du taldeekin eta denarekin ordena ondo atetzeko, eta hortzen berari tokatu zaio estenatoki gainean jartzea. Eta azkenean esan dagoa dira Orereta eta Hendaiakoak, eta egiten dute elektronika, marimba eta klarinetarekin. Baina hori da, baina behaiek oso elegante jazten dira, hori bai esan behar da, oso elegante jazten dira, eta dela oso espektakulo politia, nik aurreko batian ikusi nun, estrainuan, eta egia esan oso ondo pasanun. Bereiz orain dira 3 taldekide, orain beste taldekide bat sartu da, baina originala bidia, eta indiorrokera aurten bilek etorriko dira. Batek ezintzun, orduan talde originala etorriko da. Eta gero beste partaidea, Ainara dator antzerki mundutikan, eta hoxe Ander muskulon, kakahueten eta horrelako taldetan aritutakoa. Eta gaua bukatzeko goizeko ordubietan Donostiako taldearen, ez dakit, bigarren kolpea esango dugu, indioker, etenaldiaren bueltan badatorrelako, edo etorri delako, dagoeneko ez, Itxaso Gutierrez de Trolazaren proiektua, eta hor, pixkat banda berrosatu, Maialen Urreta Bizkaia eta Maialen Aranarekin, eta horrelako, ez dakit, Power Fem trio edo nola ditu beharko genioken, baina holtza onditan ibili dirazken hilabetetan, edo bintzate antzoki indartsuetan, eta hauek izango dira nolabait gauari amaiera emango diotenak. Bai, hoi da, on taldea txosnagunean joko dute, behaiek rock melodikoa egiten dute, eta, azkenean baliatzen dute rocka pixka bat, baitare, ahotsa emateko hainbat eta hainbat alorrei eta hainbat rebindikazio edo, ez? Bulimia, emakumeen tratu txarrak eta pixka bat zehatzen dituzte, eta horrekin, hori, zu esan bezala, 2012an hasi ziren, eta hortxe hasi ziren kainamaten, gero 18an pixka tamatasuna dela eta deskantxutxo bat hartu zuten, eta aurten berriro
atope heldu dira. Hauek egia esan, atortxurrokia baitare uste dut jun behar dutela, eta bai, egia esan tope eta gogotxu heldu dira. Bai. Ba, Indiorrok jaialdia uztailaren 22an izango da horretan, guk gertu sentitzen dugu, aitzanda bezala hainbat taldek osatuko dute aurtengo kartela, eta kartel horri ere nolabaiteko aintzatespena egin genion. Nuria Kuia, Ezetu Vuelo, MK23, Oñutsek dabilen banda, Monterrey Surfers, The Hobby Brothers, Gori Gori, eta honek osatuko duten programazio horren atzean. Bukatzeko baitare dantzal songotu, dantzal son eta muskerre ongo diela txosnetan. Hori da. Eta horiek ezin dute faltatu. Plan oso horrekin utziko dugu Indioker lanean, oraindik azken ikutuak eman barko dizkiote jaialdiari, baina da honeko, ezagutzera eman dute kartela, eta horrexegatik nahi genuen beraiekin. Tartetxo hau hartu, Indioker, besarka da handi bat, zituen pasta obradoreraino, eta laizzer ikusiko dugu elkar. Ondo, eskerrik asko. Bindu. Aurrera begira, atzera ez du nahi. Gezurraren artean. Honen berritik, zaharrera, nolabait orainetik iraganerako bidea egin dugu azken minuto betan Indiokerren eta Indiorrok jaialdiaren laguntzaz, aurrera begira kantu honekin, euren 2014ko zein lanetik, bagoaz horrengo minutuak egiterak, aurre guardiko 12etara bide honetan. Altxatuz konturatu nintzen, aurrera begira, atzera ez du nahi. Aurrera begira, atzera ez du nahi. Gezurraren artean, egiak badirela, azaleko holpainak, korapiatzen dira, ez direla nireak, zautitzen dudanean, damakoitzian. Denboraren argazak, galtzen diren lekuan, zure begiren isla, bihurtzen aizenean, ez dela nirea, sentitzen dudanean, dudamakoitzian. Mendetako egia, itzalaien argian, autogisa ezia, zirela, nireak, oinazearen minak, gezurraren atzean, egiak badirela, azaleko holpainak, korapiatzen dira, ez direla nireak, sentitzen dudanean, damakoitzian. Beldurraren armezak, galtzen diren leku. 6 minutu eguerdiko 12etarako gaur Hamelinen txirulariarekin abiatu dugu, edo txirula magikoarekin abiatu dugu gaurko saioa, eta txirula ez du joko, baina azken minutu hauetan jarriko gara berriz ere Charlie Chaplini begira. Hain zuzen ere, aipatu dugulako gaur ere, gaurko egunez, estrenatu zutela, duela urte asko, lehen aipatu dizu egun lan hori ere, hain zuzen ere. Urrearen sukarra. Urrearen sukarra edo Gold Rush. Beste lotura bat, Goiurik aipatutako maite dutean, Dolly Partonena eta nik ezagutzen eta anekdota bat, Chaplinek ere, orkestu zan horrelako, nola deitu duzu jaialdi hori, Look Alike. Look Alike, Charlotten Look Alike bat ospatu zela, garai hartan, eta presentazutan Charlie Rivel, payaso katalana, eta Charlotte bera.
eta Charlie Rivelek bigarrena gelditu zen, Charlotte hirugarrena. Irabazlea ez dakiz zen. Baina anekdotarioan esate dutela Rivel Charlotte, baino aurreago hobeto gelditu zela, eta beraz, horrelako lehiaketak edo aspalditik handatoz. Errealitatearen pertzepzioa nahastu behar du horrek goitik bera. Ez? Imaginatu orain egiten dutela, Mai Gorostiagaren look alike lehiaketa eta aurkezten da ez dakit. Indioker, eta irabazten du, Indiokerrek. Eta ni bigarrena. Indioker bada irabazlea, ez dakit. Pozik. Bitxia, gero etxera joan bertzara eta ispiluan begiratu esan ez. Ez dut nere antzarik. Oso bitxia da. Ez dut nere antzarik, ja da nortasun krisi ikaragarri bat sortu behar dizuna. Bai. Mila 1925 estrenatu zuen Chaplinek Urrearen sukarra, eta The Golden Rush horren inguruan aritu gara, ikusi duelako Mai, Ogiko Eskorren estenaren friki badala eta bestein batena, pentsatzen Mai horrelako lanek asko edan zutela, eta eraberean asko elikatu zutela ondoren, pixkate klaunaren eta ez dakite ofizio edo jardun hori, ez? Asko zegoen zinen mutu horretan beste arte espresioetatik, ez? Asko ikasten da, batez ere komedia fisikoa, porque, zinea hasi zanean, etzan mutua zan, ez? Osea, ez zegoen hitzik eta ez zegoen etzer. Orduan, garbi erakutsi behar zituzten, batez ere tempoak, porque gaj eta komedia fisikoa badauka timing bat, badauka partitura bat. Aste honetan egon garen saiatzen horrelako zatitxo bat dagoela 0-0 ikuskizun barruan, eta zezaia dan, eta repikatu, eta askotan zuk uste duzu momentu batean parra sortaraziko duzula, baina ez duzu sortarazten, porque publikoak tokatu zaio arnasa botatzen eta ez hartzen, eta txorakeri dirudi, baina horratzean dagoen lana izugarria da. Bai, arnasaren akonpasamendu hori ere emozioekin, eta duela gutxi gertatu zitzaidan zinegoak jaialdiak egin zuen Tolosan alako fin laburren emanaldi bat, zinegoak gero asteburura begira edo ospatu da nolabait ekitaldi printzipala, eta ondoan nuen Garaziegi guren dantzaria, eta bazegoen transizio egiten ari zen, pertsona bati buruzko film laburra, eta bukaeran, pelikularen bukaeran, ari da konversazio dukitzen bere ordurarte jefa izan denarekin. Nolabait konturatu delako, ikusi dituelako froga batzuk, mediku froga batzuk, eta konturatu da, hori egin nahi duela, eta justu, pertsona honek, transizio prozesuan edo dagoen pertsona honek, kontatu behar dionean, hori ja berak badaki, pentsa diru askatu bartzion operazio bat eta prozesu mediku baterako, eta topatzen du parean ordurarte bere iaia familikotzat sentitzen zuen norbait esaten sentitzen duela, baino ez dakiela aurrari horrek ze eragin egingo dion, aur zaintzaile bezala egiten du lan demagun pertsona trans honek, izango den pertsona honek, eta ez dakiela nola eragingo dion, eta oso modu gogorrean esaten dio kalera doala, jakin duelako transizio prozesu horretan dagoela, eta berak ez duela nahi pertsona horrek bere aurra zaintzea. Jauzia beltzera, kredituetan, eta batean, nik egin nuen, baina sentitu nuen pare-parean, ritmo berdinean, ondoan Garaziegi gurenek egiten zuela. Eta, begiratu nion, arnasa hor kontentzioan, eta zelako garrantzia daukan, kasu honetan, zineaz ari gara, baina berdin dio, espresio artistikoan eta... Bildurrezko pelikula, ez dakit, gauza bera da ez nola kontrolau tensio-distensio hori, gaj hitza esate dutela da, torrela justo hortik, ez? Zaude, hartzen eta aguantatzen, kasu honetan komiko edo komerian erabiltzen den hitz bat da, baina beste emozioekin berdin-berdina gertatzen da. Kontetzio honen askaera edo nola botatzen da momentu batean, eta seguro que denok batera zuten berdin. Bai, oso jedi izan zen, oso askatzaia ere bai, baina flipatu nun pentsatuz hori, oso pelikula, oso film laburona iruditu zitzaidan, dialogoa inda, gogorra inda, batean mingotxa, jauzia beltzera egin eta baina hola behar batean eta orain aipatu duzunean burura etorri zait. Entzuleok, guk arnaz hartzeko ordu ere badaukagu, arnaz laburragoan hurbiltzeko aukera, ze arnaz luzean aritu gara azken 2 ordu hauetan, zuekin bigarren kaferen 1909 osatzen bihar gehiago, eta gauza edarraskoak gertatuko dira hemen, esaterako, pasako delako Josune Belez den Mendizabal gurera, baino elkarrezketatu bezala
Lutxegiarekin aipatzen ari garen bira kulturgunearen komunikatu eta nolabait politika aro aldaketa horrezariko gara. Arkakuso ere gurekin izango dugu eta batez ere Habana podcastaren bigarren atala badator eta hemen asko dago entzuteko. Beraz, oraindik lehen atala entzun ez baduzue, sartu plataforma digital guztietan, gure webgunean, Naiz Irratiaren webgunean, Spotify, nahi duzen tokian, eta bertan Habana podcasta topatuko duzue bigarren kafearen kafe nobeletan, eta lehen atala entzun dezakezue dagoeneko, bigarren erako preste egoteko. Jo, Goiuri Ezeizarandia, Josune Samuel, Goiuri Ezeizarandia, bihar arte. Bihar arte. Mai Gorostiaga Pozo, zu datorren astean telefonoz edo akaso agurtuko zaitugu, baina... Zengo dugu, baina, uda pasa ez bagara ikusten. Uda ona pasa, eta behon dizula, eta Marotzko antzerki aste ondo joan dadila. Cambia el clima con los años. Eta guk dena aldatzen denaren bertsio berezionekin, Jaima Orozkoren bertsionekin agurtu behar zaituztegu entzuleok, iaia minututxo bateko atzerapenarekin bagoaz ja estudio zentralei, lekukoa eskaini eta informazioari heltzeko ondoren, musikariare Iker Gurrutxagarekin, eta programazio osoa hementxe Naiz Irratian, webunean ere konsulta ezakezuena. Ondo izan, bihar artea jo! Keep calm and bigarren kafea.